atzean azteko ronda. Bakizu hori, 1926an, Espainia osoan, estatu espainolean, egon zen estatu kolpe bat, eta orduan, elekzioak galdu zaben fasistak zirena bere garaixan, eskumakoak eta horrek, estatu kolpe bat egin zuten, gobernuak kendu egin zuten, eta alderdi guztiak eta horrek ilegalizatu egin zituzten, eta orduan, pentsatzen zuten horrela amaitzuko zara, baina ez horrela amaitzu. Zehitxikan, jendia altzatu egin zen, eta orduan, gerra bat egon zen 3 urteetan, gero. Orduan, junbiar izan zian, hartzen Espainia guztiko hau da. Eta orduan segertatu zen, 3 urteko gerra horretan, hemen hau ere hartu zuten. Orduan, hemen altxamentu egon zanean, hori golpe estatu hori egon zanean, Nafarroan altxatu ziren, eta ja, fasista zirenak Nafarroa hartu zuten. Baina gero, joan ziren, hori, Espainia guztian zabaltzen. Eta hemen ere, berdina, Nafarroatikan Arabara etorri zian, eta Arabatikan Gipuzkoara, eta orduan, irailaren hasieran ero, hartu zuten Donostia, Irun, hori guztia joan ziren hartzen. Eta etorri zian amendikan. Eta orduan, Elgoibarren sartu zian, irailak 21. Irailak 21, gero ikusiko gor pixka nola sartu zian hortikan. Eta ordura arte, izan zen nahiko paseo bezala, sartu zian fasistak eta hori, hildako batzuk daudean, guk gero atera genditsunak, eta gero etorri zian Ziardamendiru. Eta orduan Ziardamendin, hemen, egon zen, 6 hilabetetan egon zian hemen. Egon zen, Kalamuako frontea ditzen dena. Kalamua bakizu dagoela hor, ezta? Eta frente horretan, egon zian hori 6 hilabete hemen. Mendi hortan, mendi hontan, han baita ere zauden beste trintxera bat zegoen hor mendi gainean, eta trintxera hortatik amendik aldean zeuden fasistak, eta beste aldean zeuden gudarixak eta horrek. Orduan, han egon zian, eta trintxera horretan aukitzu ditugu baita ere beste 3 enterratuta, hil zituztenak, gero trintxerren enterratu zituzten eta bar. Eta gero hemen, Ziardamendin ere, gudari batzuk atera genitxu noin dela, ez da egon zate hor, bertan, gudarixen hortan. Horantxegoaz. Hori da, amendiko horreko ora isotzen mani mazat, horrik uste duzue pago batzuk, eta pagoietan dago ipinitxea pixkatu monumento bat bezala, gudari horiei, eta hor atera genitzun 4 gudari, gero beste 6 atera ziren ere bai, eta 10 gudari hor enteratuta hilda geratu zianak. Bai, galdetu, esan? Atera duzu gorputz guztia? Keba, asko daude. Asko daude oraindikan, baina batzuk ja ezin dira atera. Zeren pasatu dira 80 urte, orduan 80 urte nola lur azpian egoten, bustita daude, toki batzutan pinuak eta jarri dira, eta gero berezek kendu india, eta orduan joan dira desegiten ja. Nahiko zaila da ateratziaz. Bakarrekan atera izan ditugu, karobixetan eta zeudenak. Bakizue karobi bat zertan? Ez, karobi bat da, edo ikatza itxesan tokixan. Lehen zauden hemen mendixan, ikatza eta itxesan, eta orduan zauden alako zulo batzuk bezala, eta ikatz toki horietan enterratu zituzten gero hildakoak. Eta egondia hor, eta inok ez zituen atenatzen. Iñaki, eta zergaiti da hain garrantzitsua frente hau? Hau, frentea garrantzitsua da, zera lehengo aldiz, pixka bat, frankistak eta fasistak etorri zianak geratu ahal izan ziren. Orduan, garai hortan, Eusko Gudarostea sortu zen, eta Eusko Gudarosteko lehenengo soldaduak etorri zian Derion, egin zuten lehenengo mesa bat bezala, orduan dana kristauak eta zian. Eta gero etorri zian horra, han urkaregian gainera, ikusten duzue, autobusez, Bizkaitxikan, eta gero hortikan, jatorri zian oinez, iso zian amendikan, mendira. Eta gero hemen hil zian, besteak zatozten gorutz, hortikan, eta orduan tirotegu egon zan, eta bar. Eta beste batzuk, sartu zian hemen aldaetan, bai. Hortikan, badakizue, bioinena jun bali mazate bioingo bidean, hor dago Altzola eta Mendaro. Orduan Mendarotikan sartu zian, eta orduan harrapatu zituzten, aurren natzian eta hil zituzten hemen. Iñaki, hemen Kalamua akondia inguru honetan 6 hilabete egon zian, ez da? 6 hilabete gero, resistentzia bat egon zan hemen, 6 hilabete, geratu zituzten, ze ordurate Gipuzkoa guztia pasau zen, bastante erraz, eta orduan bakarrikan resistentzia ziren, miliziano batzuk, anarkistak, sozialistak, eta horrek. Baina gero ja hemen, da Eusko Gudarosteako ja lehenengoak, orduan horrek ja frenatu itzen dituzte, eta hemen egon zian 6 hilabete. Eta esaterako, handakazue kurutzia, morkaikuko kurutzia ikusten duzuena, hemen hiltzan
Don Carlos de Borbón y Orleans. Eta zan, bueno, fascista bat, gaur egungo errege Borbon errege hoien, ez da gito, Saba edo izango zan, ez da izan. Orduan hemen hiltzan, hor aldaz gora hortan, baita ere, eta orduan horri infini zioen kurutzia, eta kurutzi hori oindikan hor dakagu. Bai. Zer gertatu zen Euskadiko estatutuarekin? Bai, kontua da, hori, fascistak basatu zela nahiko azkar, baina hemen ja geratu egin zian. Eta orduan, 6 hilabetetan hemen egontzean bitxartian, eman zaman denboria, gero ja Bizkai aldean, Euskal Errepublika eta izendatzeko, eta orduan ja lehenengo lehendakarixa, Jose Antonio Agirre eta jarri zian, eta, bueno, orduan baitxare, antolatu zen ja, fascisten aurkako, ejertzito bat ere bai, armada antolatu zen, eta, bueno, egon zan alako, burruka hori, 6 hilabetetan. Izatez, hemen, irailean sartu zian, eta hemen bertan, hola, pentsatu hemen zegoela hola frentia dana, eta hemendik aldian zeuden gehiago frankistak, eta gero Kalamuan ja bestaldetik, Anakondian eta hortik aldean zauden besteak. Eta daude trintxerak, orain beste baten eduek eramango izudan dikan, trintxera daude 60 metrora. 60 metrora batetik bestera, eta dana tiroka ibilizian horri hilabetietan, 6 hilabete. Eta ezin zaben inok ezaban irabazten, orduan ezaben batek ezaben aurrera itzen, bestiak ezaban aurrera itzen, orduan. Eta bitxartian, bai, hori sortu zen Eusko Jaurlaritza, eta hori lehenengo ertzainen gorputza, ikusten duzuen hori marka hori dakenak kotxekoak eta horrek, orduan sortu zian alako holtzak eta dana. Hori ertzainana. Bai. Eta frentea nola apurtu zen azkenian? Apurtu zen apirilean egon zen ofensiba handi bat, ja preparatu zian fascista horiek, eta ja apurtu zuten Alemanen eta Italiaren laguntzekin eta dana, eta orduan baia sartu zian amendikan, eta eraman zuten Bizkaia arte. Legion Kondor edo gazkin horiek ez. Baita ere, Gernikako bombardaketa izan zenean, hori bakizuen Gernikako bombardaketa hori, alemanak egin zutela, lehengo aldixa da, herritarrei atakatzen diela, ordu arte gerretan, soldaduak egiten ziren, baina onja, Gernika da lehenengo, eta ez da Gernika bakarrikan, Gernika, Durango, Amorebieta, Eibar ere bai, orduan, ja, herritarrei, la poblazion zibil hori, bai hain ziguen bombardaketa, bai? Zergatik deitu zioten Kondor? Hori ez dakigu, hori da alemanen izen bat. Kondor egazti bada, eta orduan horren nola egazkinak ziren bai, abioiak ziren, orduan Kondor egin zioen izena. Hori ez zuten onartu, gizuek Gernikako bombardaketa egin zutenean, esan zutela, propaganda falsu bat gontzan, nola gorriak egin dut, eta ez da izan, bestea, baina gero azkenean fascistak izan ziren bombardatu zuten Gernika, eta hil zituzten hor, ez dakigu exactamente zenbat hil ziren, zeba gizue ferixia zegoela, orduan ferixian jendea enterratuta geratu zanan, animaliak hil zian, jendea ere bai, beste batzuk iez egin zuten. Zue pentsatu, Elgoibarren sartu zianian bakarrikan, Elgoibarren irailako 21 sartu zianian, 600 personak inzaben iez. Eta 600 erritxikan. Orduan Elgoibarren zaukan 6.000 edo. Eguneko 10ak iez egin zuen. Egin behar esan zuen iez. Makina aldera, ez da? Bai, geixen bat hori Bizkai alderuz, indikan Bizkaixan nola zauen udariak eta mendikaldean zeuden, Lekeitxiora, Bilbora, Markinara horrein iez egin zuten. Eta gero, sartu zianean Elgoibarren ere fusilatu zituzten batzuk, eta indikan horre enteratuta omen daude, ezin izan ditugu atera, hor kanpo santuan bertan daude, 2 edo enteratuta. Gero, beste batzuk dauzkagu hor Upaitzatik goiko bidian, baita ere daude beste 3 o 4 enteratuta. Madarixa, gizon dago Madarixa? Bai, Madarixan atera gendunan beste bat baita ere, enteratuta zegoena. Izate zeurak ez zuten enteratuta laga, eurak hilda laga zituzten. Gero, han bertako basarritxarrak, ikusi zabenean hilda zeudela, bordoan enteratu egin zituzten. Eta eroan egon dira, eta euren zenideak, ezakixen nun zeuden. Orduan, oindikan daude, 100 zenide, daudenak horre enteratuta, eta inok ez dakixen nun dauen. Da oso zaila da gero jakitzia. Segukamen atera ditugun batzuk ere, gero itxe jakuen, bakizue, ADN frogak. Bakizue zerdian horrek,
hartzen dira hildakoen ezurretatik eta analizak egiten dituzte, eta Identifikatzen. DNA hori ateratzen da, eta horrekin, gero bere senide batekin berdina egiten dute, igual hile bate hartzen dute senide batena, eta orduan jakitzen da, bere tio edo bere aita edo bere aurrazan senidea zela. Eta nola Bai. jakiten da? Hori ja laborategietan egiten diren froga dira. Eta orduan, guk aurkitzen ditugunean, igual, sei eskeleto edo, guten dira gero Arantzadi elkartera, eta Arantzadi elkartean analizi horiek egiten dira, eta batzutan ateratzen da nor zen, bere izena ateratzen da. Beste batzutan ezin izaten da. Gu gera, Elgoibar 1996 taldekoak, 2008an hasi ginen, eta, bain ditugu, desenterratu ditugu miliziano batzuk, eta gudari batzuk, baita ere gero artxibuetan da egin dugu lana, pixka jakitzeko zenbat jende eta datu guztiak, Salamankako artxibuetan eta hiligera baita ere, Eusko Jaurlaritzako datu guztiak eta jasotzen, eta, gero memoria historikoan horri inguruan baita ere, hitzaldiak eta lako gauzak ere ematen ditugu baita ere, gero Elgoibarren zeuden simbolo fasistak eta hori guztiak baita ere kentzeko eta udaletxiari egin dugu presio eta bar. Bakizu azkenengo temporadan baita ere Pedro Muguruza kalea aldatu egin dela. Pedro Muguruza arkitekto oso ona zan, baina fasista bat zan baita ere. Orduan, hemen kale euki dago Elgoibarren, baina onjak kendu dugu. Valle de los Caídos eta, ez? Valle de los Caídos da berak disina usaban eta Berlingo Embajada Espainola fascista baita berak disina usaban. Eta, Elgoibarren gauza oso politak egin zituen, baita ere, esateako amengo Merkatu Plaza Zarra, ez dakit ikusi zuen argazkisa, Merkatu Plaza Zarra gero bota zutena, eta bai. Baina, guk uste genuen, naiz eta arkitekto hona izan, nola lerratu zan asko, falangearekin, eta orduan, ez zuela merezi kale hori. Eta... Denok denetaz dakigu, baina inork ez gauz bat. Noiz azteko garen hau zaltzatzen, denok batera. Zer izango da oraingoan, preokupatzen hasi naiz. Baio, lasai, gelditzen zaizu zerbait zentokatzen da oraingoan. Bombay edo Shanghai, aio, lasai, barra guztia zuretzako nahi. Kotxiak gaizkia parkauta daukau, monetak azer mugitu aiz, mundua konpontzen galdu, mingaina loritzerakoan, hobeko erretiratu gabeko amaiketan. Zertokatzen da horrengoan, Bombay edo Shanghai, aio, lasai, nahi aldezu beste zerbait, zer izango da horrengoan, preokupatzen hasi naiz, aio, lasai, barra guztia norberantza nahi. Nahi aldezu beste zerbait, aio, lasai. Aio, lasai. Aio, lasai.